Laurogeigarren pasartea. Sukaldeko paper erroilua ia amaitu egin dut bidean, malkoz eta mukiz bete ahala. Alboko jarlekuan nekarren. Praktikoa da zelulosa, inorena ez den esku leuna. Amorruaren erretena izan da negarra, eta neure buruarekiko penarena. Ez litzateke zaila istripu bat izatea, otu zait autopistan, logurak menderatu nahuela itxuratzea. Baina ez, aita nire zain dago, eta etzi semea bezarkatuko dut, 15 urte baino ez ditu. Irratia entzuten etorri naiz, albiste handia gaur, urriaren 20an, etak behin betiko utzi du borroka armatua. Goizaldeko ordu bietan iritsi naiz ospitalera, besoa apurtu du aitak, buruko traumatismoa da kezkabidea, hala ere. Odola atera omen zaio belarretatik eta alerta egon beharra dago barne isuriren bat dagoen argitu arte. Zurrungaka ari da, kalmanteak hartuta. Gorroto ditut agurearen zurrungak, eta zerez batzuetan. Sentimendu hori itotzea dagokit orain. Heldu da dena egiten dakiena, ez dakit nork esan zuen bezala. 24 ordutako erizain, idazkari, gidari eta sukaldaria. George Eliot etorri zait gogora aitari bekokian musua eman diodanean. Emakume baten zoriona pastel baten modukoa izatea da, errezeta fijo baten arabera egina. Sekula ez naiz garimetako txoria izan, baina zakutik ematen dit inor nire pentsudan hartu behar izateak. Noiz eta neu ere hegala utzita nagoenean, ezur guztiak osorik izan arren.